Kaixo, bideoaren bitartez, hotzabuketaren zikloa azalduko dizuet. Erderaz, eskarria da. Bai, bertan, G eta bosta izango litzake ziklo hau, hotzabuketaren zikloa, eta bertan, beti bezala, parametro batzuk ditugu identifikatzeko. Edo, kotak ipintzeko. Aldetik batetikan, isa ardatzaren hasierako kota, i ardatzaren hasierako kota, z ardatzaren hasierako kota, gero, hotzabuketaren sakonera eta bere temporizazioa. Gogoratu, hotzabuketa egiterakoan, zulaketa 4,8 diametro barotza bat erabili baldin badugu, hotzabuketa 5 eskaladore batekin erabiliko dugu. Bai? Ondoren, hau izango litzake bere simulazioa. Zula guztietan. Hau izango litzake simulazioa.